Kaixo, Jon Etxeberria naiz, hemen taldean ezagutua kaxeru bezala, eta autobuseko gidaria naiz. Donostikoa naiz, eta nire funtzioa gaur egun batez ere autobusera matea da. Normalean etortzen dira 7 txirrindulari, gero direktore bat edo bi, depende karrera hori bi kotxera ematen ditun edo ez, baina normalean 7 txirrindulari eta direktoreak etortzen dira. Eta gero World Tour karreretan etorriko da segurazki prentsakoa, eta baliteke medikua etortzea bai, eta hori, baina normalean txirrindulariak eta zuzendaria. Autobus hauek oso konplexua dira. Oso oso konfortable dira, baina azkenean prestatzen dituzunean, gero ezin dezu urren urtean aldatu, ez da urtero aldatzen kotxea bezala, hau lan asko dauka barrutikan prestatzearena eta hoi, orduan karo, behin dakazula ezin dezu urtero autobusa aldatu, orduan diferentzia, batzuk berria direlago, beste batzuk baino, eta gero pixkat batzuk zaharragoa daudela, baina gero azken finean hori da bakoitzaren prioritateak edo lakoren bat. Daude batzuk eserleku individualak dituztenak, gero beste batzuk binaka dijoaztenak, orduan gero bakoitzak, talde bakoitzak prestatzen ditu bere erara. Karrera eta gero oso garrantzitsua da lehenbaileen aldatzea, arropa garbia jartzea eta batez ere jatea. Zeren, karrera barruan jende hau asko gastatzeu. Energia asko gastatzeu eta azkenian alimento bezala hartu dutena dira barritak eta solido gutxi, ez? Orduan etortzen diranean, arroza dakagu prestatuta, gero proteina dago, atuna bezala eta olako gauzak, gero platanoa daude, fruta jartzen diegu, eta azken finean beraien bazkaria da. Solo que, atxaldeko 4:00 edo 5:00, baina beraien bazkaria da. Bizikleta garbitu behar dira, egunero, hurrengo egunean dana ondo juteko, eta autobusa eta kotxeak baita ere. Azken finean ibilgailu handiak dira, egunero erabiltzen dira, eta hori zaindu behar da. Politena azkenean igual Tour de los Alpes baliteke. Gainera, ni kostakoa izan da, olako mendik eta egunero dira ikusten, eta ailurtutak eta dana, azken finean normala da, igual barko jendea kosta ikusten duenean, igual harrituta gelditzen da igual. Niretzako, Tour de los Alpes izan da Politena. Etxeko lasterketak azken finean goatzen naiz orain dela 2 urte, aste santua tokatu zala eta hori dana, eta naiz da beste talde batean egon, zarautzen, egunero pasatzen garen tokitikan, ez dezu konturatzen zenbat jende mugitu dezakeren itzulia eta hori dana. Azken finean, betiko herriak dira, gure gertutasuneko herriak,
baina egun horretan jende asko zeon eta espeziala zen. Ulertzen, orduan pasatzen dira zure etxetikan karrera horiek, baina itzuli ikusterakoan hori espeziala da. Hainbeste jende ikusita geho, aiako rampetan eta hori azkenean ez da egunero ikusten dan zerbait.